berezkoa, baina, bueno, Iñaki Ukar ingenieritzan lizentziaduna da, gainera fisikan ere lizentziaduna, gainera musikari profesionala da, irakasle laguntzailea da ingenieria telematikan Madrilgo Carlos III Unibertsitatean, eta han gozatu egiten du probabilitatea irakasten, prozesu estokastikoak, Markov kateak, isatx teoriak, eta ez da batzuk asmatzen dituztena. Ematzen dituena musikari profesionala da, klarinete jotzailea, eta gaur hitz egingo digu konfirmazio lerratzeaz. Txalo bero bat Iñaki irentzat. Nos situamos. Koka gaitezen Inglaterran, 1895. Zientzia, indartsu bat daukagu, batez ere fisika, teknika ugari sortzen nahi dira, bigarren industria iraultza bat ekarriko dutenak. Eta testuingo horretan, pre-hipster bi hauek dauzkagu eta nire historiaren protagonistak dira. Lehenak ez du aurkezpenen beharrik, James Clerk Maxwell da. Garai hartako zientzialari arrakastatsuenetako bat. Zergatik bi urte lehenago bere lan garrantzitsuena argitaratu zuelako elektrizitate eta magnetismoaren tratatua. Gero 4 ekuazioetara ekarriko zena, fisikako 4 ekuazio ederrenetakoak. Teoria horrek aurreikuspen harrigarriak egiten zituen, hasteko 2 fenomeno batzen zituen. Itxuraz, erabat ezberdina zirenak esaten zuen, argia uhin elektromagnetiko bat da, eta aurreikusi zuen argiak une lineala eman zezakela. Alegia, masa batek beste baten kontra talka egiten duenean mugitu egiten duen bezala, argia ere gai izango litzateke bultzatzeko, eta hori harrigarria zen garai hartan. Beste protagonista hor daukazue William Crookes du izena, kimikaria, esperimentu handiak egin zituen, gaitasun handia zeukan, hutseko hodiak sortzeko, gauza ezberdinetarako erabiltzen zire, izpikatodikoen odia sortu zuen, eta hortik etorri zen elektronikoa, eta isa izpiak, baina horretaz apartetzen oso zientziari ona, eta Victoria garaiko pertsona asko bezala espiritista zan, eta orduan, esperimentu psikikoak egiten zari zen, eta hor konturatu zen, argia sartzen zenean, leihotik sartzen zenean, neurriak aldatu egiten zirela, bueltaka hasi izan. Eta gailu hau sortu zuen. Crookesen irratimetroa da, gaur egun txikikeria bada, baina bere garaian, arrakasta handia izan zuen. Zergatik, badituelako beltzezko pieza batzuk, beste alde bakarretik, eta gero esfera, beirazko esfera honetan sartzen da, eta hor hutsa egiten da. Hutsara egiten da. Maxwellen teoriaren arabera, argiak modu ezberdinan eragiten du, alde beltzean eta argia duen horretan, eta ondorioz, hori mugitzea lor dezake. Gira que da gusto, y especialmente al sol. Eta mugitzen da ikusten duzu, eta batez ere eguzkitan jartzen baldin badugu. Zein da galdera? Crookesek artikulu bat idatzi zuen, eta artikulu hori errebisatzeko, Maxwell bildu zen. Maxwell harrituta geratu zen. Eta espiritista zelaztu zuen, eta eskatu zuen berehala argitaratzeko artikulu hori, harago joan ziren, Royal Society, era guztietako esperimentuak egin ziren, eta, ikusi duten arazo bat egon bat zegoela. Nahiko potoloa gainera. Ez dakit bideo ezagutzen duzuen. Esperimentu klasiko bat da, psikologian, 80 haren amaierakoa. Hemen ikusten dugu pertsona bat, baloi bat daukana,
Eta, halako batean, gorilaz jantzitako norbait, mozorrotako norbait agertzen da, eta konturatu ere, etzera egiten, osartu deni, zergatik kontatzen ari zelako, zenbat pertsona dauden hor, esperimentua beraz barietan egin da, radiologoekin, tumoreak bilatzeko, radiologoek aurkitzen dituzte tumoreak, baina ez, gorila hori, hor dagoen gorila radiografiotan agertzen dena. Tira ba, hemen ere bazegoen gorila bat, hau metafora bat da jakina. Alegia, pala horiek alderantziz bideatzen dute. Maxwellen teoriak aurre ikusten du, eta hori oso oinarrizkoa da teorian. Argia daukan alde horrek presio bikoitza jasatzen duela, eta beraz alderantzizko norabidean biratu beharko litzatekela, leukela, beraz, hor ez dago arrazoia. Zergatik etzen konturatu, beraz gertatzen ari zen horretaz, teoriaren sortzaileak berak. Bueno, epilogo bat dauka historia honek, norbait konturatu baitzen, eta horrek 10 urteko esperimentazioa ekarri zuen, ondorio gisa, ikerkuntza lan askor, eta azkenean Osborne Reynolds handiak gakoa aurkitu zuen, erantzuna aurkitu zuen. Zein zen gakoa? Ze, klaro, esperimentu asko eginak ziren, eta ikuste zuten, adibidez, airea ateratzen baldin bat zenuen, eta huts hori perfektuago baldin bat zen, orduan ez zirela mugitzen pala horiek, baina aire gehiago sartzen baldin bat zenuen ere, etzen mugitzen. Baina aritxoa sartzen baldin bat zenuen, biraketa horiek ezberdinak ziren, oso gauza bitxiak, ezta? Barruan gelditzen zen airearen efektu bat izan ziteken, eta hor zegoen gakoa historia honetan. Zein zen erantzun egokia? Efektu bitxi bat gertatzen dela. Oso aire gutxi dago, eta beraz molekulek ez dute bat egiten, ez dira elkartzen, ez dute elkarri ikusten, ez dago elkarrera eginik. Baina nahikoa aire dago efektu hau gerta dadin. Transpirazio termikoa. Reynoldsek aurkitu zuen hori. Justu pala horietako inguruan molekula batzuk daude argia duten horretatik igotzen dira beste aldera, hotzetik berora, eta orduan konjuntu osoa mugitu egiten da, eta norabide horretan mugitu ere, ikusi dugu norabide horretan. Reynoldsek aurkikuntza hori argitaratu nahi izan zuen. Eta artikulu hori James Clerk Maxwelli iritsi zitzaion. Zer egin zuen Maxwellek? Ez zuen bere akatsa onartu. Beste akats bat egin zuen. Alegia, ez zion utzi Reynoldsi artikulu hori argitaratzen. Berak beste artikulu bat argitaratu zuen. Hori bai Reynoldsen oinarri horiek eta aipatuz eta kritikatuz bide batez. Eta hori etzizion Reynoldsi askori gustatu, ulertuko duzuen bezala. Gero gainera Maxwell hil egin zan, eta Reynoldsek kritika bat argitartu nahi izan zuen, aurreko kritikari jakina, eta Royal Societyk esan zion, aizu hilberria da, itxusia litzateke, hori orain argitaratzea, eta horretan geratu zen kontua. Baina zertan etorri naiz niona, zein da mezua, historionen mezua, ez? Bueno, argitalpen zientifikoen kalteetako bat hori da, bai, baina nuen hori adirazi nahi. Baizik eta ze zaila den, konfirmazio joera horretan erortzen, ez? Nori ez zaigu gertatu guztioi, hemen gauden guztioi gertatu zaigu, ez? Ez dakit tweet txar bat, gaizto bat, edo post gaizto bat. Ziurrenik ez zuen bigarren begiratu lasai bati eutsiko, baina berala esan dugu, banekien, eta albo batera utzi dugu. Haundienei ere kosta egiten zaie. Baina, albiste on bat dauka. Zein da albiste on hori? Soilik jabetzen baldin bagara, joera hori badaukagula, eta egunerokoan horretaz jabetzen baldin bagara, gogoratzen baldin badugu, orduan bakarrik izango da errazagoa ez erortzea bide horretan. Gorila ikusteko gai izatea asko errazagoa izango da.
Eskerrik asko.